Zuko lau duzu. Ongi etorri azken beranduegira. Galdetuko duzue, zergatik utzi nahi dugun saio hau bere onenean, ospearen aparretan surfean ari garela. Ba, orantxe azalduko dizuegu. Orain azaltzen badiegu ez dute ikusi nahi izango ondoren datorren guztia. Pentsatu klimas narratiboan. Narrazio duzu. Tira, ba, azalduko dizuegu zergatik bukatuko den beranduegi, baina gero. Eungarren saioa da hau eta seguru zerbait berritzaileren zain zaudetela. Ba, ez, mundu guztiak gorrotatzen duen atzera begirako saio hoietako bat prestatu dizuegu. Baina zuek lasai, 89 saiotan jasan bagaituzue, ondokoa txorakeria irudituko zaizue. Hasi. Atzera begira! 2011ko urtarrilean abiatu ginenetik gauza asko aldatu dira Euskal Herrian. Pentsa, EAJ jaurlaritzatik kanpo zegoen eta oraindik zeukan logotipo zaharrura. EAJak logotipo berria dauka joan den asteburutik, jeltzaleek aldaketarekin irudi berri eta dinamikoagoa eduki nahi dute. Batzuek Pepsi freskagarri markaren logoaren antza ikusi diote. Hau bai? Bai. Zergatik? Bate daki. Denaren jeltzaleek prest daukate hurrengo hauteskunde kanpainan erabiliko duten iragarkia. Onatx. Coca-Cola bat, mesedez? Bai. Markatu baino EAJ bakarrik dakagu, ez zaizu inportako. Bueno. EAJ. Batzuetan ez dagoela besterik. Eta Martin Garitano kazetari soila zen, ez moneta bat. Euskoaren zabalkundea hasiko da aste honetan Ipar Euskal Herrian. Inbidia J Gipuzkoako Foru Aldundiak ere bere moneta propioa emititzea erabaki du. Garitanoa! Herriko tabernan tragoak ordaintzeko edo Donostiako dendetan fularra erosteko Garitanoa! Benetako ezkerreko abertzaleen dibisa. Jo, nik nire soldata garitanotan kobratu nahi dut. Euskal Prentsan ordaintzen dutenerako garitanotan, monopoliko diruan, antzeko. Patxi López lehendakaria zen. Goratzen nola koloreak bota zizkigun gorka. Apa, Gabon, Patxi. Bueno, denbora daramagu beranduegi izeneko telebista saioa egiten. Ikusi duzu inoiz? Sí. Bueno, eta zer ekarri dio zure ustez euskarazko telebistari? Proyecto, ideas, propuestas, vocación y añadiría ilusión. Zenbat momentu gogoan garri gure lehendakari ohiarekin. Bai. Patxi! Patxi! ¡Pachi! ¡Pachi! Porque he dicho una y mil veces que no vamos a buscar acuerdos con un partido popular que no... Reconozco que dije que no iba a pactar con el Partido Popular y me equivoqué. ¿Usted conoce el principio de Arquímedes? Depende de cuál de ellos. Cortatu, que estaba la polla. Es que con Cortatu bailábamos todos aquí. Es que todas las fiestas y todos los bares ponían el disco de Cortatu, que sería el mismo. El de la Asamblea de Majaras, el de Sarri. Que hayan perdido el sentido del humor. Ezin dira orain etaren amaiarenaren babesle agertu jendearen aurrean. Comprenderá que no me llevé a mi profesor de euskera y me imponga hacer piras. Eso sí, no se preocupe, que al día siguiente siempre llevo el justificante de mis padres. Aro berria hasi da Euskadin. Patxi López onaz, baina basagoitik ere momentu ederrak pasarazi dizkigu. Gernikako estatutuaren indagarbetzea eta Karta Magnaren transformazioa Euskal Konstituzioa sortzeko. Y la línea que está llevando acerca del euskera, para mí me parece puro fascismo. Sigo en castellano porque usted me contesta en castellano. A mi juicio, porque los jugadores de fútbol vascos tienen un canguelo de primera división por Batasuna. A ver, el Garitano este está actuando
de proxeneta. La gran mayoría de jugadores del Atleti y de la Real y demás me demuestra que aquí hay mucho acojonado. Nos amargan los domingos por la tarde o los sábados porque no ganan un partido y están en segunda o los penúltimos, pues que ahora se metan a hacer de batasunos. Que se pongan a jugar al fútbol, que de ellos solo salva los del Real Unión. A día de hoy, Batasuna sigue siendo ETA. Nadie ha demostrado lo contrario. Y ninguno de los Rufis, ni los Arnaldos, ni los Tasios, ni nadie. Mi primera hija, que ya tiene 15 años, nació en escolta. Te voy a decir una cosa muy clara. Hasta los familiares del noruego, de Breivik, son menos malos que los familiares de los presos de ETA. Y que dé garantías que no se le va a dar bola a ETA como le dan en ETV. Ese que me refiero no tiene fama muy laborioso y tiene menos títulos académicos que Homer Simpson. Y quiere endiñar más euskera. Aquí cada día es más importante hablar inglés, cada día es más importante hablar castellano y el euskera debe ser una lengua a mantener, a cuidar, a proteger. Tira, Patxik eta Antoniok politikaren lehen lerroa utzi dute, baina ezin ahaztu mundu hau utzi dutenak. Espainiarrok, Fragak, irabazi du. Eriometroa! Ongi etorri berandu egira, urte osoa zeukan arre, Manuel Fragak astebete baino gutxiago nahikoa izan du gure lehiaketa irabazteko. Zoritxarrez, Manuel Fraga ezin izan da gaur gure estudioetara etorri, baina berdin dio, postaz bidaliko diogu sari zoragarri hau. Gasteizko hilerrian hartutako zizareak! Nork esan behar zigun, albistegia hasi behar genuela, Margaret Thatcher hil dela esanez. Minutu bateko isilunea egingo nuke bere omenez. Minutu bat? Ez, Margaretek gehiago merezi du. 5 minutuko isilunea egingo dugu. Eta azken orduko albiste bat datorkigu nazioartetik, Kim Jong-il... Da. Hala ere, dena ez da politika izango, ez da, Juanan? Hala da, Txemi, kirolak ere garrantzi handia du herri honetan, eta beranduegi merezi duen tartea eman diogu. Ongi etorri beranduegira, Frantziako poliziak ustezko 2 etakide atxilotu ditu landetan. Frantziako poliziaren arabera atxilotuetako bat, Oroitz Gurrutxaga, etako aparatu militarreko burua da, erakundeko liderra alegia. Eta honela dago behin-behineko sailkapena etako turrean atxiloketa hoien ostean. Pekorotz Rodríguez Sasiain da orain lider berria. Bai, hala da, baina esan liteke etako kide guztiak lidertzatik gertu daudela eta edozein momentutan erori daitekela berriz ere bat zenbakiduna. Hortxe ari gara ikusten etako tropelean izan den eroriko latza. Bai, erori diren hoiek guztiak ere etako liderrak dira. Dena den, etako lider batzuk iesean daude oraindik eta poliziaren tropelak lanak izango ditu harrapatzeko. Eta gainera, etako sprinterrak geldiarazten saiatzen diren poliziek tentu zibili beharko dute. Programarekin jarraituko dugu eta minutu batzuk geroago konektatuko dugu berriz ere etapa nola bukatzen den ikusteko. Titin hirugarrena pilotariak eta Pepeko zinegotziak polemika sortu du Arnaldo Otegiren ondoan atera duen argazki batengatik. Titinek adierazi du argazkia anekdota hutsa dela. Errioxako Pepek berriz terroristen manipulazio nazkagarria. Berandu egin ez gara kirola eta politika nahastu zaleak eta horregatik garrantzitsuenari helduko diogu. Partidoaren bukaeran Otegiko 22 Titinek 16. Analisirako tartea orain, gogorregi jokatu zuen ertzaintzak edo neurrian. Aztertu ditzagun joan den asteko irudiak nazioarteko aditu 2 laguntzarekin. Eta epaileak eman du agindua, hasi da partidua Jaun Andreok Donostiako bulebarrean. Koloretako arroparekin etxeko taldea, denboraldi honetako sorpresa, herri harresia kirol elkartea. Kontrario gogorra izango dute gaur aurrean, Juanan. Hala da, Txemi, Beltza Futbol Klubek bere jokalari guztiak ekarri ditu Donostiara, ez? Eta, bueno, joko zikina egin izan dute aurreko partiduetan eta adi ibili beharko dute herri harresiko izarrek. Bai, parkatu Juanan, haze sarrera itxusia egin duen Beltza taldeko jokalari horrek. Epaileak ez aldu ezer esan behar. Ba, hori da bere
jokoa, Txemi, urte asko daramate modu horretara jokatzen eta epaile guztiak isilik. Ara, beste falta bat, baina epailea itxual dago horrek txartel gorria merezi zuen gutxienez. Baina hala ere beltzak ezinean, ez? Herri arresia joko polita egin du eta 3 puntuak etxean geratuko dira. Gertakari historikoen lekuko ere izan gara. Hala da, nork esan behar zigun ezker abertzalea eta Aralar gure kameren aurrean berradizkietuko zirenik. Aralarrek iragarri du Martin Garitanoren alde bozkatuko duela Gipuzkoako diputazioan. Ezker abertzalearen eta Aralarren arteko urteetako liskarren amaiera erakusten du erabaki horrek. Jarraian duzuen bideoan ikusiko dugu nola egin zituzten bakeak ezker abertzaleko eta Aralarreko kideek. Eta nork esan behar zigun gazte erakunde bat desegiten eta beste bat sortzen ikusiko genuenik. Segi jada agortutako tresna da. Izan ere, Euskal Gazte independentista eta ezkertiarren erreferente ideologiko berria pirritx eta porrotx dira. Eta Nafarroa menpean hartu zuten. Bai, baina izan zirelako gara. Eta garelako izango dira. Koloretako mundua bizi nahi dugu. Pozi, zoriontsu, aske. Euskaratik eta euskara, bihatza burua eskua! Sentitu pentsatuekin, denok elkarrekin. Apa Nafarroa! Aupa Euskal Herria! Nola datzen dire gauza, kamarada? Hainbeste urte paliazo bibotedunak gorrotatzen eta orain gure idoloak dira. Bai, hala da. Segi erakundea desagertu eta gero Euskal Herrian ezertarako balio ez duen gazte erakunde bakarra geratzen da. Egi. Aizu, eta zur zer daukazu egiren kontra? Nik egiren kontra? Zerrez, are gehiago, nigatik ez balitze lirateke komunikabidetan aterako. Ongi etorri berandu egira, Ernai gazte erakunde berria martxan da joan den asteburutik. Izenaren esan nahia zein den argi ez daukaten entzat, Unai Break ikastaro labur bezain zehatza eskainiko digu. Mi esker Gorka eta ongi etorri ikusentzule maiteok saio honen beste emanaldi batera. Gaurko ikasgaia. Aditza duzue Ernai, eta ez jende askok uste duen bezala, sagardotegiz eta Ernaiko militantez betetako herri baten izena. Eta hauxe izan da guztia gaurkoz, datorren astean itzuliko gara txit eduki interesgarriekin. Kas, edari bati buruzko mitoak 5 puntutan. Mila esker Unai, antolakuntza eredua, lan hildo politikoa eta beste hainbat kontu aspergarri azaldu dituzte, baina benetan interesgarria Ernairen logoa da. Bezamula egiten zait, sartu berriro. Agian kolorea pixka bat aldatuta... Eta ipinazu begipare bat. Eta baino jantzi bat zeiritzen. Ostia! Ernai Patrik Izarra da! Behin aurkezpenak eginda, Ernairen bulegoko telefonoa jo eta jo aritu da asteburuan. Kaixo, jarrai. Ez, Ernai naiz. Egunon, aika zara? Ez, Ernai naiz. Aupa, segirekin, mesedez. Ez, Ernai naizela, joder! Ernai kokatu egin du logoa marrazki bizidunetan oinarrituta diseinatu dutenik. Eta gazte antolakunde berria aurkeztu ondoren partaideak sagardotegira joan ziren Bob Esponjarena egitera. Gazte mugimendua, zer litzateke gazte mugimendua? Ertzaini gabe. Pixkanaka, berotuz joan zen megafonoa zeraman ertzaina eta bukaerarako gazteen konfiantza irabazten saiatu zen. El que no votes Policía Nacional, Policía Nacional... Azkeneko abisua. Egin lekua gu ere zuekin batera herri harresian desartzeko. Denok batera aurre egingo diegu Madrilgo pikolo zikin hoiei. Utzi pakea! Leku egiteko eskatu dizuegu. Bai, baina hor nina goxerita! Bai, ertzaintzak programa honetako kolaboratzailea izan da, ala beharrez.
Ez da bartzainik, ez da? Ez. Hasiko gara. Bai, aurrera. Ongi etorri berandu egira, joan den astean ertzaintzak urtza alkorta atxilotu ostean, argi geratu da EAEko poliziako agenteek asko dutela hobetzeko hizkuntza kontuetan. Zergatik diozu, ez dutelako inoiz euskaraz hitz egiten, ezta? Euskaraz? Euskararen kontuarekin aspaldi nago amore emanda, latinagatik esan dut. Delito infragranti. Zorionez, segurtasun sailak berehala hartu ditu neurriak horrelako gertakari lotxagarriak errepika ez daitezen. Ea, denok batera! Infraganti! Infraganti! Oso ondo, orain beste bat. Urbi et orbi. Urbi et orbi. Eta hau zer hostia. Ederki, eta orain azkena. Cogito ergo sum. Latina ikas dezatela, baina gezurrik ez esan. Ertzain bat atxilotu dute Bakion, Bizkaian, marihuana salerosketan jardutea leporatuta. Hasi, albiste hau emateko musika pixka bat beharko dugu. Hola. Albiste horrekin batera, ertzaintzak garai berrietara egokitzeko prestatu dituen neurri berriak aurkeztu ditu. Adibidez, lehen porrak erabiltzen zituzten. Orain porroak. Lehen botatzen zituzten kepoteak. Orain kea ahotik botako dute. Lehen atatzen ziren drogatuta jendea hostiatzera. Orain ere bai, baina lasaiago. Aizu, eta aurreko albisteko ertzain hori zertze bilen? Trafiko sailean? Bide batez, azken bideo horrek erakusten du programa honetan ez garela batere mizkinak izan droga kontuekin. Baldin eta zalantzarik bazegoen. Eusko Alkartasunaren taberna bat itxi dute Bilbon eta arduraduna atxilotu dute kokaina saltzea leporatuta. Eak adierazi du atxilotutakoak ez zeukala inongo loturarik alderdiarekin. Aurkitutako drogaz berriz, Maiorga Ramirez EAko kideak honako balorazioa egin du. Egia da, pasada bata. Horrelakorik berriro ez gertatzeko alderdiak kontzientziazio kanpaina hasi du bere militanteen artean. Besteak beste Uma Thurman aktorearekin spot bat grabatu dute. Eta drogaz ari garela, ezin Guardia Zibila aipatu gabe utzi. Mugimendu sinestezinak ikusi ditugu berde jantzitako gizontxoen artean. Unión de Guardias Civiles sindikatuak adierazi du azterketa psikologikoa egin beharko litzaiekela erakunde terrorista horrek Bizkaian dituen buruzagiei. Unai, zu erotuta zaude? Guardia Zibilari terrorista ditzen, baina zer nahi, zu guatxilotzea horako zerbait? Nik ez dute zer asmatu, De puertas para adentro estamos sometidos a otro terrorismo, al terrorismo de muchos mandos que están trasnochados. Beste urte pikolo zikin deitzen da, ereki entzen ari ziren sufritzen, laukaturen gatik denen izena zikin dut. Zaigorka, hori Unión de Guardias Civiles sindikatuak esan du. Baina ez duzu entzun oraindik Guardia Zibileko labek ze iritzi daukan aferari buruz. Guardia Zibileko labe? Lab berdeak, akal sindikalak, zera jakinarazi nahi dio euskal gizarteari. Bat, Guardia Zibil eta politikoen defentsan arituko gara gogor eta tinko. Laizterri ikusiko dute potrotaraino gaudela, potrotaraino gaude. Bi, Guardia Zibil, euskaldun, plural eta subiranoa behar dugu. Hiru, indar errepresiboen oinarri zabalari, dei egiten diogu bat egin dezan indar metaketaren estrategiarekin. Eta lau, solo lau. Herrigintzan gogor diharduen euskal gazteriari ohartarazi nahi diogu Unión de Guardia Civileseko kabroiek kontrolak jarriko dituztela gaur mutriku eta markina artean.
argi ibili beraz. Laizter ikusiko dute jode, potrotaraino gaudela jode, potrotaraino gaude. Gazteok, eutxitinko, zuekin gaude. Tira, Guardia Zibilei bakarrik ez, fededunei ere arreta berezia eskaini diegu. Estatu Batuetan egindako inkesta batean, 10 apaizetik 8 esan du lanbide bera aukeratuko luketela berriro jaiozkero. Estatu Batuetan? Bai. Ka, apaiz protestante larrua jo dezakete, ez katolikoak bezala. Virginia. Telebista saio txikia izan da beranduegi, baina gure zilborrari bakarrik ez, mundu zabalari begiratu dio. Confebaskek esan du Espainiaren erreskatea dauden aukeren artean onena dela. Honakoak ziren beste aukerak. Eta honen bestez, arratsaldeon esan behar diogu gure hurrengo lehiakideari. Kaixo, nondik zatoz? Espainiatik. Nondik bestela? Tira, abel dituzu 4 aukerak. A. Europari erreskatea eskatzea. B. Krisiaren arduradunak epaitzea. C. Zorra Bilboko kuadrilla batek ordaintzea. Edo D. Zorra Confebaskek ordaintzea. Joder, zaila da, Gogoratu, dei bat egin dezakezula, edo 175aren aukera baliatu dezakezula. Bai, dei bat egingo dut. Oso ondo, deiaren aukera baliatuko du. Bai. Gure lehiakidenak. Dituko dio, Amari, Asteari. Kaixo, Nurian López de Gereñuren telefonora deitu duzu. Une honetan ezin dizut hartu, baina aukeratu A. Enago ziur, nik uste 175aren aukera hartuko dutela. Tira ba, 175aren aukera. Joder, ez dakit. Ez dauka bat ere argi, baina, bueno, aukeratuko dut. Zorionak, 1.000 milioi euroko kreditua eskatu duzu. Nola eskatu? Irabazi esan nahiko duzu. Ez, eskatu egin duzu, bai, txalo bero bat gure lehiakide honentzat, eta tira, segi, sardadila hurrengoa. Sardadila, Italia, mesedez, bai. Bakearen Nobel saria eman diote Europar Batasunari. Barkatu, Gorka, orduan eman digute Europarroi. Zaude harro? Izugarri. A ver, apaga eso un momento. Saio hau labetik aterako den egun berean Amerikako Estatu Batuetan presidentea hautatzen ari dira. Bozkatu alduzu dagoeneko, Unai? Poster naiz galdara hori egin didazulako George, eta gauza bat esan behar dizut. Guk ezin dugu bozkatu. Egia. Bueno, baino, bozkatu halko bazenu, nori emango zenioke botoa? Esan beharko nuke berdin didala nork irabazten duen. Biak funtsean eskuinekoak direlako. Baina hori esaten badut aditzera eman dezaket pasota hutsa naizela. Edo okerrago, nire fatxa bat naizela. Eta gainera, niko babak irabaztea nahi dut. Nire bizilaguna beltza delako. Ai, ama! Nahi. Jode, etzela egin galdera komplikatua. Argi dago guez daudela ez bataren eta ez bestearen alde. Gure hautagaia alderdi berdeko Jill Stein da. Bai, eta horregatik Euskal Herriko eta nazioarteko prentsak eskaini diotena, baino askoz tarte zabalagoa eskainiko diogu. Oh yeah! Beraz, Estatu Batuetan bizi baldin bazara ez eduki dudarik, bozkatu alderdi berdeari! Presidente ezkertiar eta ekologista nahi dugu 2085 urterako. Bai, errealista gara. Mexikon 500 milioi upel betetzeko adina petrolio aurkitu dute Tabaskoko estatuan. Aurkikuntzaren berri izan ostean, Estatu Batuek Mexikori eskatu diote bere programa nuklearra bertan behera uzteko. Baina Mexikok ez dauka programa nuklearrik? Orain bai, eta gainera terroristekin kolaboratzen dute. Pentagonoak zabaldu duen irudi honek argi eta garbi erakusten duenez, Mexikarrak eta Al Qaeda oso estu lotuta daude.
Are gehiago, Mexikoko terroristek Euskal Herritik pasa ondoren suntxipen masiboko armak ere badituzte. Hoy va aquí. México. Inbaditu dezatela Mexiko. Baina ja! Hondakinen gaiak bereziki kezkatzen gaitu berandu egin. Horregatik, ahalegin berezia egin dugu alor horretan Bizkaian zein Gipuzkoan egindako aurrera pausuen berri emateko. Baizu gauza da, beira edo plastikoa. Bilboko udalak hondakinak modu arduratsuan kudeatzeko eta Gipuzkoako Diputazioaren hondakin planari aurre egiteko programa iraultzailea aurkeztu berri du. Bai, klaro, birziklaze tasa 180 gora dago, ezta? Zer diozu, 110 izango da. Bai, eta gaina esango jazu erosoa dela. Eroso! Hondakinak beren kasadoaz eduki ontzietara. Eta arrauskailua behar du. Tira, bai, baina... Bueno, ez hasi politikarekin nazten kontra. Bueno, oso ondo, eta zein da metodo hori? Zein den galdetzen didazu? Bai. Zein den? Bai. Supermentxu! Con una heroína como Supermenchu que nos va a ayudar a que sigamos manteniendo la ciudad como Dios manda. En agradecimiento a su labor, el ayuntamiento le ha regalado un cinturón con el logotipo de la villa para reforzar aún más sus poderes. Jode, ze metodo ona. Esan dizun ba, Giputzena ez dala serioa. Gipuzkoako 34 herritan atezateko bilketa ezarriko zuela iragarri ostean, Bildu atzera egiten ari da. Azpeitian Arrasaten edo Zarautzen 5. kontenedore kontrolatuaren aldeko autua egin du. Zabal dezagun honen bestez analisirako tartea, Unai azalduko altzen iguke Bilduren jarrera aldaketa hau? Bai, nola ez. Eta beranduegi, beti langileen eskubideen alde. Ongi etorri beranduegira, greba orokorra izango da ostegunean Hego Euskal Herrian eta mobilizazio berritzaileak iragarri dituzte. Zer, bizi piketeak? Hori asmatu dago. Pikete kantariak? Jode, euriari du estela ere, ez eskatu piketei kantatzeko. Orduan? Orduan? Ostegunean, sindikatuen piketeekin batera kalean ibiliko dira pikete patronalak. Gaur, lan eguna da! Lan azkarra, lan alperra, sindikalistak, terroristak, egi, adegi, egi, me cago en la puta, hostia, laneteko eskubidea defendatu gizon naiz oze, hostia, alper puta hori, greba putak ez dula zertako balio, sinvergüenza, desastre, dios, hostia. Maiatzaren 30ko greban beraz, grebalariak eta eskirolak izango ditugu kaleetan, zein bere piketeekin. Aizu nahi, gizartea bi zatitan horrela banatzea oso simplista iruditzen zait. Batzuk esango didazu greba batean ze beste jarrera auki daitekeen bestela. Ba bai esan egingo dizut, paso piketea! Maiatzako 30 greba orokorra de puta madre, kebranta preparatzeko egun bat gehiago. Aupa marino, la hostia. Bihar manizan ikusiko gera. Bai, zu esei lasai, aurkituko zaituztet. Aio. Bai, Peru, Mikel naiz, atxaldeon. Bai, haizu, bi arrazkenen zenpla nin bardeu. Manifa? Goazen zuzenen Praskun taberna bikain hartzea. Itxita? Kauen dio manifa puta hoi. Aizado, nola da, zea, batzokien don daun beste taberna fatxa hoi? Bai, urten behin ez diu, kalte ikingo. Anima baila, hostia, zerbeza igual izangoa. Venga, bai ez, zazpikak ingurun. Bai, aio. Manifa eta hostia. Aitorren hizkuntzarra Bai, parkatu, euskara bihotzean dugu berandu egin, horren lekuko ondoko esketxak.
Araba euskaraz egin zuten igandean Bastidan eta zenbaitek kezka agertu du jaiari buruz Twitterren idatzitako mezu asko eta asko erdera zeudelako. Antza denez, arabar euskaltzaleek ez dute ikasi oraindik ibilaldia Nafarroa bainez kilometroak edo herri urratsera doazenek aspalditik dakitena, ibilbidearen barruan euskaraz hitz egin behar dela. Gazte, barkatu. Hau da araba euskarazeko ibilbidea? Tú tranquilo, que aquí estamos a salvo. Hostia, menos mal, me estaba pesando la lengua más que este puto chirrisklas. Beste neurri batzuen artean, Arabako ikastolen elkarteak jaiari izena aldatzea erabaki du. Hala da, aurrerantzean jaiaren izena Ara, bat euskaraz izango da. Higgsen bosoia izan daiteken partikula aurkitu dute CERNeko ikerlariek. Eta ze hostia da, bosoiaren kontu hori, jakin baldin badaiteke? Begira, Higgsen mekanismoaren bitartez, simetria elektroaularen berezko hausketa ematen da, eta horri esker partikula espiratomikoek beren masa eskuratzen dute. Oso argi dago. Are gehiago, Higgsen bosoiak lagundu lezake euskararen jatorria bera ere esplikatzen. Iruña Beleian aurkitutako... Geldi. Iruña Beleiako... Iruña Beleia... Filólogo, arkeologo, historialari... Iruña Beleiako... Inoiz. Gora Higgs. Euskara Maliko dogon hizkuntzekin lotu du ikerlari batek. Javier Martín izeneko filologo madrildarrak argitaratu duen liburu batean dioenez, esaldien egitura berdina dute Afrikako herrialde horretako hizkuntza horiek eta euskarak. Eta? Horrek ez du ezer ere frogatzen. Askatuta nago horrelako ikerketa frikien berri emateaz. Ez duela ezer frogatzen? Ez. Ez duela ezer frogatzen? Ez. Begira. Eta, hau Euskal Telebistan ateako ala esate aldek? Hala? Egia esan? Joder. Tira ba, honen bestez, euskararekin inolako loturarik ez daukan hizkuntza bakarra geratzen da munduan. Ondarruera. Oidek eta artista, eta bukatzeko kulturarentzat tartea, izan ere programa honek gure alderdi artistikoa ere erakutsi du. Frantxoa Maitia, PS-ko kideak adierazi du Ogogmarten eskutuan bizitzeaz aspertuta egon zitekeela eta behar bada horregatik utzi duela bere burua jendarmeen esku. Nork, Maitiak? Bai. Eta egin. Maitia galdegin zautan asper banintzanez. Maitia galdegin zautan asper banintzanez. Asper nintzela baina. Sozialiste. Frantziako legebiltzarreko hauteskundeak egin dira, ez gorde gitarra. Frantziako legebiltzarrerako hauteskundeak egin dira joan den asteburuan. Frantxoa Maitia sozialistak ez du lortu Parisen diputatu izateko helburua. Maitia nuntzira, nik ez ditut boskatzen, ez da ere hautatzen, nurat galdu zira. Joan zaitez izpurara. Manuel Valls. Frantziako barne ministroak adierazi du Ipar Euskal Herrian ez dela egitura administratiborik izango etak armak uzten ez dituen bitartean. Balsen hitzak egia balira, Ipar Euskal Herrian ez dute edukiko hegoaldeko marko autonomikoek eskaini dituzten abantaila handietaz gozatzerik. Ertzaintza! Foruzaingoa! ETBko pilota partiduak! ETBko pilota partiduak telebista digitalean ezin ikustea! Osakidetzako ilarak! Eta osasunbidekoak! Etxepare institutua! Bianako printzearen instituzioa! Lanbide! Etxebide! Eta pila bat funtzionario.
Beraz, mila esker bihotz-bihotzez. Manuel. Barz! Kazetaria ausartak garela ere frogatu dugu eta kultur munduan izandako polemika garratzei ez diegu muzin egin. Eta bukatzeko kultura albistea. Oraingoan, benetakoa. Hala da, Durangoko azokan joan den astean izan ziren gora beren ondoren badirudi gauzak baretu egin direla. Honen bestez esan dezakegu datorren abenduan normaltasun osoz gozatu ahal izango dugula berriro ere euskal musika eta literaturaren topagune gorenaz. Izan ere Euskal Herrian hau baino gauza normalagorik ez dago. No, hostia guaz. Durangoko azokara? Ja, baina Durangoko azoka mili, ala Durangoko azoka polimili. Baina bi daude, oze? Hombre baiet. Ni elkarren estanak ikusten ator? Bueno, orduan igual du, horiek bietan daude. Durangoko azoka, bietan jarrai. Pentsa, liburu gomendioak eta guzti egin dizkizuegu, beti ere euskararen eta erdararen arteko oreka mantenduz. Izan ere, Durangoko azokan jada hasi da euskara eta erdararen arteko oreka hori nabaritzen. ¡Eso! ¡Qué interesgarri el nuevo liburu de Toti Martínez de Lezea! Nik uste gorka honek balio izan duela kasetari serioak garela erakusteko. Nik uste dut... Enbido! Kamiseta oso polita dira, kupusu musu etxeak egindakoak oso polita dira. Futin eitzeko oso onak, oso ona dira futin eitzeko. Ni probatu eta oso ona dira. Gezurti galanta Juaristi, kamiseta hauek futin egiteko beste dozein bezain txarrak dira. Ba, bai. Oso txupito bat hartzera. Ongi etorri beranduegira, Mariano Rajoy kukatu egin du diru beltza jaso duenik. Eta beranduegik elkarrizketa egin dio, esklusiban, Rajoyren hitzak sinetsi dituen persona bakarrari. Dirua. Ebez dirua, Rajoyk egia dio. Egian kompleto bat, hundia. Bai, diru beltza nazkagarria da. Baina benetako beltzak nazkagarriagoak. Sobrea jasotzea delitua balitz, kostari guztiak egongo lirateke kartzelan. Aupa, Mariano! Espainiako presidenteak adierazi du El Paisek argitaratutako dokumentuak faltsuak direla gauzatxoren bat izan ezik. Eta medikuak zer esan dizu? Primeran nagoela gauzatxoren bat izan ezik. Zer? Diabetesa, minbizia, alze... Eta bukatzeko kultur albistea, Eusko Jaurlaritzak Donostia 2016 eman behar dion diru laguntza zeharo murriztuko da. Protesta egiteko abanguardiako ikusentzunezko lan bat plazaratu dute. Oso interesgarria. Bai. Izan ere, zuzenean sartu da aldarrikapen bideo txarrenen top 5-ean! Bosgarren postuan eta jaisten beranduegiren denboraldi berria iragartzeko lip-dup saiakera ustela. Nolako gauzak egin behar diren soldata etxera eramateko unai. Bai! Ingo dugu zerbait berritzaile Euskal Herrian sekula ikusi ez dena. Adibidez? Segita juzko informatiba betitea aspaldi interneten behartzen da. Laugarren postuan Durangoko independentziaren aldeko lip-duba. Hau ere ez zen izan hauntzaren gauerdiko estula. Sarri, viva Zoaz! Sarri, kalera! Sarri, Cristo marcha la vi! Hirugarren, EITB New Style! Baina hau aldarrikapen bada? ETBren aldeko zerbait egitea beti sartzen da ezinezko aldarrikapenen eremua. Bai!
arteko liderra bigarren postura erori da Garoñako zentral nuklearreko langileen rapa. Bideo erradioaktiboa inondik ere. Hablamos de Garoña, la central nuclear. Trabajamos con esmero y me la quieres cerrar. Que si es mala y contamina, que si es cara e improductiva, que no mola, es radiactiva. Oye, tío, tú alucinas. No les valen las personas que aquí tienen su trabajo, que mantienen 1000 familias y no han hecho nada malo. Garoña es segura, no se tiene que cerrar. Si se hace esto, pura vaya que Eta honen bestez, hain luzaroan itxaron duzuen momentua. Touching the sky, into the top, flying among the clouds. Berezi eta garrantzitsu Donostia 2016-ren murrizketa salatzeko Gaztetillak egindako gauza. Yeah! A todos invitamos a cantar también. Eta beti aritu gara adiskidetasun giroan. Tasu gehiago. Ongi etorri berandu egira, Estatu Batuek eta Europar Batasunak adierazi dute Israelek Hamasen erasoetatik defendatzeko eskubidea daukala. Eskubide hori baliatuz Israelek Gaza bombardatu eta hainbat lagun masakratu ditu. Nahi, zaiziruditzen masakratu eta horrelako hitzak erabiliz pixka bat objetibotasuna galdu duzula? Nik ere defendatzeko eskubidea daukat. Tira ba, honek guztiak ikusle pilo bat ekartzeaz gain, errekonozimendu instituzionala ere ekarri digu. Ricardo Arregi saria. Beranduegi saioak Ricardo Arregi sarietan epaimahaiaren sari berezia jaso du. Batez ere, nik. Dena den saria bera baino unkigarriagoak izan ziren Jaurlaritzako kultura sailburu Blanca Urgelek eskaini dizkigu hitzak. Beranduegi telebistarako ez daukat zundetarik. Berrikuntza, ausardia, humorea direla haren osagaiak, lotxagabe hitz ere ezagarri duzue. Aizu pixkat pasagala igual, Urgel teletabiekin konparatzen. Bai, behin deituko digute guapo eta... Tira, Blanca, gaizki esanak parkatu. Neri iruditzen zait, kritikoa izatea herri honek ezinbestekoa duen beste osagai bat dela. Eskerrik asko. Bidaia polita egin dugu, baina honen bestez amaitzeko tenorea iritsi da. Tenorea? Bai. O sole mio! Esan nahi nuen amaitzeko garaia iritsi dela. Baina hasieran esan dugu esplikatuko genuela, zergatik amaitzen dugun. Argi dago, korbata ez zaigulako ondo gelditzen. Mil esker egun saio hauetan hor egon zareten hori. Ei, ya ez da guñor, dena jondiata. Beldu gerritik heldu ta guazen egan
ez gelditu zerua bukatu arte, etorkizuna nahi duzuna zugan dago, zer falta zaizu esaidazu zen, egin ezazu egin behar dezuna, negu gorriak ekere alazioen, askatasuna maitasuna zugan daude, ez utzi inori lapurtzen ezen. Oidek eta artista!